2019 urtean niretzako oso ona izan da, alor pertsonalean gauzak ondo juntzaizkit, eta kirol mailan bigarren urtez jarraian kirol surf egokituko txapelketa aurkeztu naiz. Bertan oso giro ona eta oso lagun arte polita ezagutu dut, gaina emaitza laundu dut eta urte oso polita. Espainia mailan edo estatu mailan hainbat txapelketa izan zian. Azkenengoa Kantabrian izan zen, estatuko txapelketa, eta gura eta gero deitu dituzten Bretainara Europakorako. Eta itxaso handia izan zen, olatu politak, batez ere ostiral eta larun bat, eta emaitza bakizu. Sari hau jaso izana sorpresa handi bat izan da lehenbizi, ez espero inondik inoa, eta egia esan da, gustora jasotzea. Eta ulertzen dutena sarien atzetik dagoena kirol egokituakiko kinu bat, eta alde hortatik oso pozik, ze honek balio baldin badu animatze eztan norbait animatzeko edo etxetik norbait atatzeko balio baldin badu sari honek, pozena o pozik handiena horrekin.